hasten ditugu urtengo haur eta gaztetxo kantarien jaialdiak. Bertze urte batez ere lehen gaude denak euskal kantagintzaren, euskal musikaren, euskal kulturaren gune honetan gozatzeko prest. Euskara eta kantagintza bat eginik izan ditugu arratsalde honetan. Urtero bezala, aurten ere, lau emanaldiz osatu izanen da edizioa. Gaurkoa lehenbizikoa izanen da, hurrengoa gaur 8 txoainen, martxoaren 17 altsasun, eta ondar jaialdia 20. izanen da. Soinu probatan ikusi ditugu, partaideek motorrak berotu dituzte, ilusioz daude, gu ere bai, gure emanaldiak ikusita ditzeko, baina kantariak eta kantak aurkeztu egin zinetik, berako udala eskertu behar dugu areto ederrau doainik usteagatik. Eskerrak ere irakasle eta musikariei beraien lanagatik, eta nola ez, Amaia Dominguez Tafallako ikastolako musika irakasleari ere eskerrik asko azkeneko edizioetan bezalaxe, oraingo honetan ere antolaketa lanetan burubelari aritu delako. Beraz, txalo bero bat eskatuko dizuet berentzat. Gaurko jaialdian 4 ikastetxeetako ikasleak izanen ditugu, guztira 8 kanta entzuteko aukera izanen dugu. 2 saio izanen dire, oin bat, eta segidan bertzea, saio berbera, batez ere partaide hauritz daudelako, eta gure artista hauek ikusi nahi dituzten senide lagun eta zale guztiei aukera hori emateko. Oroitarazi nahi dizuet, lehenbiziko saio honetan Gibeleko aldean egon diren partaideek bigarren saioan, hortxe publiko gisa guztiak gozatzeko aukera izan dezaketela. Bertzei gabe, hasteko moduan gaude, eta lehenbiziko taldea Lesakatik heldu da. Talde ederra heldu zaigu gainera, Lesakako Tantino Mairu ikastolako 19 ikasle izanen ditugu holtza gainean. Kantatuko diguten kanta Luis Diaken Agur ezkarra da, grabatutako musikaz lagunduta. Etor daitezela bara, Izalo Zeraietan, Urko Mitxelena, Arane Silveira, Joritz Iriarte, Oneko Olaizola, Adur Erkizia, Iratz Suskaregi, Ziala Taberna, Alain Etxebare, Oier Arrobarrena, Libe Tapia, Leire Gartzia, Beñat Zelaieta, Beñat Etxebare, Laila Taberna, Amaiur Martínez, Ainitze Martínez, Kadisha Madariaga eta Egoi Silveira. Txalo bera!
egin dute. Eta orain baztan ikastolako taldea hartuko dugu. Gaztetxoan artean modan dagoen goazen telesaioko kanta interpretatuko dute. Denok zu, kanturako prest eta dantzarako ere bai. Beraz, baztan ikastolako kideak hartuko ditugu. Xabat Altzugarai, Ugaitz Zapeztegia, Ane Barrenetxe, Jone Etxeberria, Uxoa Elizondo, Urlei Etxandi, Jon Garmalena, Xuban Boni, Urko Jubera, Izaro Larraioz, Ekimela Urnagaray, Leire Miura, Aimara Urregozo, Maialen Pérez de Nanclares, Xavier Sansinena, Alba Santamaria, Xavier Sanobe, Julen Urrutia eta Naia Urtzaiz. Txalo bero bat!
Zumbillatik heldu zaigu, 7 eta 11 urte bitarteko talde handia da hau ere, Bernardo Atxagaren hitzak eta Javier Moguruzaren musika duen, kanta ezaguna izan dugu oraingoan ere, arraroa noski. Beraz, 16 artisten sarrera gontxe, Maialen Irigoyen, Ibai Petrirena, Ander Apeztegia, Ireide Iriarte, Garaine Iriarte, Maialen Aiesa, Eneki Txiturralde, Oian Apeztegia, Unax Larraburu, Uxue Ibarra, Uxue Armendariz, Jon Ibarra, Odei Gastesi, Anez Traieta, June Aiesa, eta Naroa Petrirena. Txalo bero bat. Mila esker, eta hurrengo taldea ere Zumbilarrez osatua da, dio oskosagoak dire hauek. Erran, kantu ezagunak gurean, jaialdi hauetan izaten direla, dio sormenak ere bere tartea izaten duela. Eta hurrengo kantua, sortutako kantua da. Hain zuzen ere, irakasleen diren Hernandorena asmatutako hitzak dauzka kantu honek. Beraz, goazen gerri mugimendua kantarekin aintzinera. Sar daitezela, oholtza gainera etor daitezela, Oian Apeztegia, Unax Larraburu, Uxue Ibarra, Uxue Armendariz, Jon Ibarra, Odei Gastesi, Anez Traieta, June Aiesa, Naroa Petrirena, Oian Lujambio, Maialen Arretxea, Egoi Irigoyen, Marte Argesta eta Iraitz, Iparragirreia, bentsine ditugu pres, beraz, egin zuenean.
Eskerrik asko. Eta bosgarren kantuarekin entzira eginen dugu, egian urreko lautaldeak, Metaur Trititi eta Pandero eskolako ikasle interpretatuko dituzte. Herri ezberdinetako parteideak ditugu bertan, eta talde guztiak beraien laguntzen, musika irakasleak izanen dituzte. Leheneko kanta, irri eta poza izanen da, Gritx eta Borrotxen irri eta poza aski ezaguna, eta aurpegietan irri eta pozarekin ongi etorria emanen diegu 48 urte bitarteko taldekidei. Aintzilera ba, Izaro Baler, Amalur Etxeberria, Julen Rekarte, Naia Lazkano, Naroa Gutierrez, Alain Etxeberria, Irene Baiarena, Helene Muratori, Aiora Arraztoa, Ibai Bengoetxea, Garaxi Elizalde, Uxue Ibarren eta Jon Villanueva. Txalo bero bat!
saio polita zuek ere, mila esker. Eta hurrengo kantuarekin aintzien eginen dugu. Hau ere kantu ezaguna da, Alaitz eta Maidenen ispilu aurrean dugu hurrengo kantua. Eta holtza kainean izanen ditugu orain, Eider Urrutia, Ainara Zelaieta, Katalin Muratori, Nerea Amaia, Uxue Lizardi, Oiana Laurnagarai eta Janire Dagerre. Eta Arkaitz eta Ekinen ideia berriz hortxe musikari izanen dituzte laguntzaile. Nahi duzuenean, txalo bero bat. zuen ere, ze ongi egin duzuen, ze ongi kantatu duzuen.
Eta hurreko taldetxoak ere martxan jarriko gaitu, dantza egiteko gogoarekin heldu zaizkigulako. 6-7 urteko kantariak dira, untza taldearen inondik ino ere kantatzera. Etorriko zaizkigu, beraz, nahi duzunen etorri, ontza gainean ditugu, baina, etorri, onata bintzimila, hemendik. Inar Aioroa, Leiane Altzuri, Onintza Garraus, Intza Mipea, Naia Bestegia, Dunixe Alberro, Ireide Iriarte, Garaia Iriarte eta Maialen Aiesa. Eta musikarekin laguntzen, hortxe izan ditugu, Ainara Mindegia izan dute laguntzen. Hoxe. Txalo bero bat. Eta, akabaria emateko, Mentaur Trikiri eskolatik ere bertze talde bat heldu zaigu, alaitasun osoz gainera, 9 urte dituzte, taldekideek, eta Xabi Solaneren errez dituzten kantatuko digute, Arkaitz eta Ainara Mindegia musikariak izanen dituzte lagun. Etor daitezela beraz, Uxue Mikeo, Ireide Alberro, Izaro Arretxea, Ainara Otxandorena, Aiora Handiarena, Maialen Aioroa, Ane Garraus eta Ike Isasi. Txalo bero bat.
Ederki, horren bertzez lau ikastetxeek eskaini beharreko kantuak eskainiak gelditu dire, baina partaideak ez dire gontzatik jautsiko, hemen geldituko dire denak elkartuko ditugu, eta ondar kantuak kantatzeko aukera izanen dugu, eta zuek ere gonbidatuak zaudete kantuak kantatzera. Aski kanta ezaguna da, guk euskaraz, beraz? Denak guk euskaraz kantatuko dugu, beraz? Hurbil zaitezkela, partaide guztiak eta prestatu zintzura horiek kantatzeko.